Joan den astean hesitu zituzten Solokoetxeko eskailerak eta obrak hasi dituzte bertan. Solokoetxe auzoa Iturribide kalearekin lotzen zuen igogailu historikoa ekainean itxi ostean, udalak beste bi berri egingo ditu, Erronda kalearen eta Solokoetxeko institutuaren arteko tartea gainditzeko asmoz. Obra horiek zuzenean eragiten diote eskailera horietan kokatuta dagoen Zazpikatu gaztetxeari. Ez dute begionez ikusten proiektua, eta zuzenean inolako informaziorik jaso ez dutela salatu dute. Auzokide bezala beti egon gara ezer esan barik, ez dugu ahotsik izan proiektuan. Eta gero horretaz gain, berez obren hasiera edo ere izan zen egun batetik bestera. Bagenekien igual uda ostean edo hasiko zela, baina batean egun batetik bestera jarri dizkigute hesiak eta orain guztiz mugatu dute bai igoera eta jaitsierara eta bai Zazpikatura sartzeko sarbide. Obrek eragindako zaratez eta bestelako eragozpenez gain, gaztetxea erdi eskutuan geratu daia da, eta kanpoaldean zeukaten hortuaren proiektua esate baterako galdu egin dute dagoeneko. Zazpikatu bezala, gaztetxe bezala ikusgarritasuna ere galduko du. Osa, ez da ja Zazpikatura sartzea edo Zazpikatu ikustea ez da izango hain erreza. Gero, plaza, Zazpikaturen parte ere da, eta ja ez daukagu plazara sartzeko aukerarik. Hortua, daukagun hortua suntzituko dute. Guretzako ere batzutan ikusten da Zazpikatu espazio bat izango balitz bezala, barruko espazio bat, eta guretzako Zazpikatu gehiago da. Guretzako Zazpikatu ere da plaza, guretzako Zazpikatu ere da hortua, eta gure zati bat kenduko digute. Igogailu berriaren proiektuaren aurka azaldu den Solokoetxe irisgarria plataformak salatu izan duen bezala, Zazpikatun ere uste dute inguruaren turistifikazioaren mesedetan prestatutako proiektua dela udalarena. Proiektu honek erantzuten dio udaletxearen hiri eredu argi bati, turistentzako bideratua dagoena, ez doa auzokidon behar izanak asetzera, ni mucho menos, eta bai, guztiz kontra egiten du gaztetxeak duen lan egiteko logikarekin, gure hiri ereduarekin, eta horren aurrean guk jarraituko dugu lanean, eta pizkat udaletxeak jartzen duen edo jartzen dizkigun oztopoen aurrean gure alternatibak eraikitzen jarraituko dugu. Gogoraraztekoa da obrek 11 hilabete iraute aurreikusten duela udalak. Denbora tarte horretan, Bilbobusena neska batek lotzen ditu Solokoetxe eta Zazpikaleak.